ETB-n zerk izan beharko luke, ze izan beharko litzateke lehentasuneko kontua. Bueno, interbea kontua, izango ditzake euskera. Eta euskera salbatzeko egin zan ETB bat. Eta nola salbatzen da euskaz, erango dizut, Monteko Kolibarizkalak esan zuen erantzuna, nola irabazten diagarrak, esan zuen hiru gauzekin. Diruarekin, diruarekin eta diruarekin. Eta ETB batek behar du prioritate osoa diruan, diruan eta diruan. Esperientza honak egiten dira diru askorekin. Eta azte maria xurkeriekin, gure hizkuntza nazionalarekin, gure kulturaren oinarriekin, denuntzat jai askanean. Eta zer eredu planteatuko zenuke eta berentzat nolako eredua edo? Ezo edo zein telebista daten eredua, telebista publiko baten eredua. Zer edo euskate Frantzian, emisioa publikoek, zer edo euskate Espainian, telebizioa espainiako berberak. Baina gure kasuan ez da dauka pisu espezifiko berezi bat, da euskara gure hizkuntza dago arriskuan. Eta gure hizkuntzarekin gure nortasuna. Europa osoan beste telebista publikoek ez daukate problema hori. Problema hori da Euskal Herria daukan problema berezia. Erabiltzea. Telebista besteak beste gure hizkuntza salbatzeko tresna nagusi bezala.